Bueno, ni Ainhoa Etxeberria Ugartemendia naiz. 23 urte ditut eta bueno, oiartzuarra naiz eta eskubaloian jokatzen dut superamara bera bera. Ba, nik uste emakumen irudia edo eskubaloian edo kirolean esan da pixkanaka baldin badare egunetik egunea gehiago ikusten dela, gehiago erakusten nahi dela, ez? Eta gaur egun ume asko dituzte emakume kirolari erreferentzitzat. Orduan, nik uste hori dela isla nagusia. Pixkanaka baldin badare gauzak aurrera dihoaztela. Ba, nik uste, hori, 12 urte nitunen norbaitek zerbait esan berko izan bazin, hola esaterren, ba, eskualdeak erakutsi dizkiten baloreak aurretik norbaitek esatea, ez? Disziplinatu izan beharko duzu. Badaude gauza asko ez direla zure gain egongo, orduan hoien kontra ezingo duzu borrokaik egin. Eta saiatu disfrutatzen, eskubaloia gauza on pila bat emango dizkizu, pila bat, baina momentu honak eta txarrak ere bai. Nik uste hori izango zela esango niokena, baina inongo spoilerrekin gabe.